Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Bueno, guazen arira zuzenean. Gaurkan, berba egitera goiaz, munduan existituko ez balitz, nolabait sortu eta asmatu beharko genuken gauza bati buruz. Oso simplea, bezain erabilgarria, eta ez gainera, eta hori da bere nirestez bere alderik onena, soilik berez asmatuta dagoen zeregin horretarako. Gero beste erabilpen asko eta askotarikoak eman dizkio. Bai, klipaz ari gera, ez? Paperak eusteko erabiltzen den alambre kiribil hortaz, paperak eusteko eta beste gauza batzutarako ere bai, zuk esan duzun bezala. Zuk esan bezala ere, oso objektu simplea da, oso praktikoa, eta aro digitalean ere, oraindik erabilgarria, eta ez soilik paperak eusteko, ez? Bere irudia bintzat oso erabilia izan da, ez dakik gogatzen zeraten Word programak, garai batean, klip hartu zuen, ez, maskotatzat, ez, erabiltzailei laguntza emateko edo, ez, azaltzeko programak nola funtzionatzen zuen. Eta gaur egun ere, nik uste gure emailetan posta txikitzeko ere, ez, gehienetan kliparen ikonoa edo erabiltzen dela. Baina, aro digital honetan ere, beste erabilera fisiko bat, praktiko bat ere badauka, nire burutzen zaitena da, mugikorreko sintxartela sartu eta ateratzeko. Bai. Mugikorrarekin batera erostean edo zaizun, ez dakit, pieza hori galtzen da automatikoki, segundu gutxitan, eta hori erabiltzen du guztiok, ez? Eta gaur zengo dugu, hori kliparen historia ekarriko dugu. Eta kliparen historia Norvegian hasten da, edo gubetzan Norvegian hasiko dugu, 1889an, ze Johan Baller izeneko asmatzaileak paperak biltzeko klip edo esteka moduko bat diseinatu zuen, eta urte berean asmakizuna patentatzeko eskaera egin zuen Alemanian, eta geroxeago estatu batuetan, eta bi patenteak lortu zituen ja 1900 da lehenengo urtean. Polly wants a cracker. Think I should get off her first. Think she wants some water to put out the blowtorch. Isn't me have a seat? Let me clip dirty wings. Let me take a ride. Cut yourself. Want some help? Please myself, got some rope, haven't told, promise you, haven't true, let me take a ride. Eta hori 20. mendearen hasieran zen, esan dugun bezala, baina 4 hamarkada geroago, Bigarren Mundu Gerran, badakigu, ez, Norvegia zegoela... Bai, arazoak eskan, ez? Alemaniarren menpe, bai, Alemaniarrek naziek okupatuta zegoen, eta gainerako herrialde okupatu den bezala, Norvegian ere, nazien aurkako resistentzia taldeak antolatzen hasi ziren. Batzuk, hori da. Batzuk gustora zeuden, Bai, adibidez, Abako abeslariaren ama. Kontua da, horietatik talde garrantzitsuena Osloko Unibertsitateko ikasleek osatu zutela, eta klipa aukeratu zuten okupazioaren aurkako simbolotzat, ez? Bai. Batetik, atentzioa ematen ez zuen objektu txiki eta diskretua zen, ez? Oso egokia. Jesus. Ez? Bai. Eta bestetik esan nahi simbolikoa ere bazuen, ez? Klipak paperak batzen zituen, ez? Norvegiarren batasuna adiraziko zuen horrek. Segun hortan ez edo oso inspiratuta, Bai, eta gainera, klipa, esan dugun bezala, asmakizun norvegiarra zen, bez? Edo ala uste zuten behintzat haiek. Eta azkenean klipak arrakasta handia izan zuen, ez, ikur gisa, eta horregatik Alemaniar okupatzaileak neurriak hartzera behartu zituen, objektu txiki horrek, eta berez
fisikoki zeukan inolako arriskurik, ez? Eta, Bueno. bai, Emaidazu klipat. hori da, gero ikusiko dugu ere. Baina, azkenean naziak propagandaren maisu ziren, ez? Eta orduan ederkiz egiten simbolo txikinek ere nolako eragina izan zezaketen. Eta horregatik, klipak erabiltzea debekatu zuten, eta gaina eriotza zigorraren Zezatezu. mehatxupean. Bai. Bai, Bai. Eta Eta orduan klipak gurea dira. nola gureak dira. Joder, Erresistentziaren... resistentzia antifasistaren ze letxe irebeli behar dugu, beste nola da antifasistek eraute duten koro laurelezko Bai. koro hori eta gainera hortazitein izan dugu, eta klipa. Bale, ni badezu, hemendik aurrea. Klipismoa Trumpen aurrean, Bai, abastak. adibidez argiako, ez, Preta Porter urrengo bilduman, ez? Sí. Klipo bat Klipa? jarri dezakegu. Azalpen asko barko dugu, zergatik dagoen klipa bat hor, baina. Leloa asmatu barko da ere. Bai. Bai, inor ez da ilegala, ondo funtzionatu du, Ikili-mikili klipa. izan diteke. Bueno, kontua da, gerra ostean klipa Norvegiako simbolo nazional bihurtu zela, baina, esan barre dugu, asmakizuna etzela norvegiarra. Ara. Ze balerren klipa etzen lengua izan, 1977an Samuel B. Fay izeneko asmatzaile edo ingeles batek papera batzeko metalezko ari tolestua patentatu zuen lehenengoz, eta urte batzu geroago, 1970ko hamarkadan, Jet Manufacturing enpresa britainiarra ekoizten hasi zen klip bat, dala gaur egun erabiltzen duguna edo oso antzekoa behintzat. Bai. Baina ez zuten sekula patenterik eskatu, eta gainera ez dakigu asmatzailearen izena bizenak zein diren, ez? Badakigu enpresa hortako kidea zela, besterik ez. Eta gainera, Norvegiar erresistentziako kidek, ez? Gainean edo soinean edo gordeta eraman zuten klip hori, Yemen klipa zen, ez balerrek ustez asmatutakoa. Ze klasikoa den kontu hau, ez? Historian. Bai. Osa, nazional bilakatzen denean zerbait, izan ikur elementu edo irudiren bat, beti dago biratxoa, ez? Bai. Ze gaina, sortzaile titulu hori lortzeko berandu iritsi zen, baler, baina gainera bere diseinuak huts nabarmenak zituen, ez? Ze jem klipak, gaur egungo klipak, tolesturak biribilduak dauzka. Eta balerrenak angelu zuzenak zituen, Ne. eta horrek bai, zailtzen du ez, eta oztopatzen du papera ondo biltzea, Ez. ondo batzea, eta gainera, gaur egungo klipak, Yemen klipak, bi muturrak gora begira dauzka. Bai? Bai. Eta Norvegiarranak aldiz, Bakarra. bakoitza noranzko batean. Eta azkenean klipa batera edo bestera labiri, papera urratzeko arriskua handiagoa zen, papera ez bakarrik, esan atzak, azala, eta ze azkenean kontrako norazkoan muturroiek dira... Arma. Bai, suntxipen masiboko armak dira, bai. Eta gainera, hain kaskarra zenez, ez? Klip hori, balerren asmakizun hori klip hori etzen bat ere saldu, eta patenteak iraungitzen ez zituen berritu ere egin. Ja, historia boro biltzeko hona izango zen Jem enpresa hori nazien kolaborazionista izatea edo alako zer. Horren berririk ez daukagu, baina bai, historia boro biltzeko kliparen omenezko monumentu bat dagoela Oslotik gertu, Sandvika hirian. 7 metroko klip erraldoia jarri zuten, 1989an. Hori flipatu dira. Eta gainera, hori, Johan Balerren asmakizunaren 80. urte hurrena ospatzeko egin zuten hori. Perfecto. Baina klip hori etzan Balerrena, osea, klip hori da gaur egungo, ez? Jem klipa da. Oso ondo. Bai.
Bueno, despropósito, históricos. Bai. Bintzak klipa gaur egune harteldu da. Bai, eta esan dugu, ez, bigarren mundu gerra amaitu zenean, hori, ja simbolo nazional bihurtu zela, gaina nazioen okupauta bukatuta, ja norbegiarrek, ez, klipak erabiltzeko, ez, baimena izan zuten berriro, legezkoa bihurtu zen, objektu arriskutsua. Onda. Baina, estatu batuetan, justu gerra amaituta berehala, beste erabilera bat eman zioten, ez objektuari berari, baina izenari bai. Paperclip operazioa jarri zuten abian, eta berriro ere, hemen ikusten dugu, klipa naziei lotuta. Zergatik? Zehazki 1545ko irailaren 3an, Harry S. Truman AEB-etako orduko presidenteak onartu zuen Paperclip izeneko operazio hau, eta horren bidez, nazientzat lan egin zuten 1500 zientzialari, ingeniari eta teknikari alemaniar eta austriar eraman zituzten estatu batuetara, operazio horren barruan, eta gehienak ziren suztiretan adituak, eta egin zutena zen estatu batuetako inteligentzia zerbitzuek zientzialari haien historial nazi eta gerra krimenak garbitu, zuritu zituzten, eta gero, gerra hotzean, ez, industria militarrean edo espazioko lehian, ez, NASAren programa espazialean, ekarpen handia egin zuten, ez, 1500 nazi hauek, ez. Bai, bueno, beste klasiko bat, ez? Bai. Askatasunaren herrialdea, bai. Nazien lagun. Aipatutako bi adibide hauetan ikusten duguna da, historiaren kontakizuna nola aldatu daiteken, ez? Oso modu desberdinetara, ez? Paperclip operazioaren kasuan propio eta modu flagrantean, ez, egin zuten hori, ez, aldaketa hori, zuriketa hori, eta bestean, pixka bat kasualagoa izan zen, ez. Eta gainera, ikusi dugun bezala, biek, ez, bi gertakizunek edo zerikusia daukate, lotura daukate naziekin, batean, ez, klipa nazien kontrako resistentziaren ikurri izan zen, eta bestean naziak zuritzeko erabili zuten, ez, asmakizuna, bera edo, hobeto esan da asmakizunaren izena. Eta horregatik, pare bat kontzeptu ekarriko nahiko nituzke ona, bat da, Godwinen legea, ez dakit ezagutzen duzun, Godwinen legea. Berez, esan ongo luke, analogia nazien Godwinen legea, ez? Eta da, Mike Godwinek proposatutako ideia bat, ez, 1980 urtean, eta berez internetera, garaiortako internetera mugatutako kontzeptu bada, eta da, berez lege honek dio interneteko eztabaida bat luzatuz joan ala, Hitler edo eta naziekin eginiko konparazio bat agertzeko probabilitateak batera joateko joera du. Bai. Eta berez, garai hortako Usenet, ez, taldeetan edo. Usenet ezan nola baiteko garai hortako eztabaida, ez, plataforma, foroak, garai horteko foroak ziren. Eta azkenean hori, kontzeptu hori zabaldu da, nik uste dut, ez, internetik kanpo ere, ez, azkenean da, eztabaida batean naziak edo Hitlerra aipatzen badituzu, eztabaida bukatu da eta gainera zuk galtzen duzu, ez? Kasu hauetan ez dago lako konparaketarik, ez? Lotura zuzena da, ez? Eta askotan Godwinen legea erabiltzen da esateko, eztabaida, ez? Galdu duzu edo, ez? Baina batzutan pertinentea denean, ez? Kasu hauetan bezala, ezin da aplikatu. Bai. Baina Godwinen legearekin lotura neko estua daukan beste kontzeptu bat, zarragoa dena da reductio ad Hitlerum. Hitlerum, bai. Bai. Hitlerren ganainoko murriztapena edo bezala itzulita ikusi dut. Beste izen batzuk ere jarri dizkiote argumentum ad Hitlerum edo argumentum ad nazium, eta pixka bat ulertzen da, ez? Esan nahi duen horrek. Berez Leo Strauss filosofoak definitutako falazia bat da hori, ez? 1951an erabili zuen lehen aldiz. Eta pixka bat, ez, reduktio ad absurdum, ez, latinezko ez falazia horren, pixka bat, horrekin egindako izjoko moduko bat asmatu zuen, eta azkenean da, ez, definizioak esaten zuen, aurkari baten argudioak baliogabetzeko prozesu erretorikoa izendatu zuen, ez?
Straussek, eta hori lotu zuen Adolf Hitlerrekin. Bai, klasiko bat. Bai, azkenean da, ikuspuntu bat automatikoki ezeztatzea, Bai. Adolf Hitlerrek edo orokorrean naziek kasualitatez ikuspuntu bera zutelako. Bai, naziak eta Hitler veganoa ziren. Bai, hori da adibidez ohikoetako bat, ez? O tabakoa, ez? Nola tabakoan aurka zegoen Hitler, pues tabakoan aurkako kanpainak baztertuko ditugu, ez? Edo Ja. hori vegetarianismoa kritikatu dezakegu, Hitler vegetarianoa zelako. Animalia maite zituzten, Hori da. animalia batzuk. Hori da. Beste adibide bat jarriko dut, duela urte batzuk gertatu zena, reggaetoiaren inguruan. Beto. Eta da Dominikar Errepublikako... Hitler ez dut ikusten, reggaetoia dantzatzen. Ez, Osea, libro zehazten. zuk erabilizun argudio hori erabiliko zuen reggaetoi egile ezagun batek, bai. Kontua da hori, Dominikar Errepublikako Orkesta Sinfonikoko zuzendariak, Jose Antonio Molinak, reggaetoia gogor kritikatu zuen, eta esan zuen abestien hitzak indarkeria sustatzen duten pozoia direla. Eta zinek erantzun zion Daddy Yankik. Ez? Bai, intelektuala. Ez? Bai. Eta berak esan zuen, musika urbanoa gizartearentzat pozoia bada, orduan musika klasikoa, oraindik eta okerragoa da, Adolf Hitlerri gehien gustatzen zaion musika klasikoa zelako. Bueno. Ez? Bai. Egia esan, bueno. Ja, ez dakit arrazoia daukan edo ez, bai. Hartuta, ondo dago. Baina arrazoia izan ala ez, edo zentzua izan ala ez, konparaketa horrek, nik uste Daddy Yankee kontrasenean erortzen dela, ze berak klasiko batzuk egin ditu. Bai, adibidez hau. Arriba. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Que se preparen que lo que viene es pa' que le den. Duro, mamita, yo sé que tú no te me vas a quitar. Duro, lo que me gusta es que tú te dejas llevar. Duro, todos los weekends ella sale a vacilar. Duro, mi gata no para de janguear porque ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina. Como le encanta la gasolina. Dame más gasolina. Ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina. Como le encanta la gasolina. Zin zai ukatu mezua garbi usten duela. Ella prende las turbinas. Abestien barna. Bai, Bai, ez? Metaforikoa da. Bueno, hor ja... Nik... Poetek, Bai. poetei ezin diezu eskatu literalki itzeitea. Ja, ni igual oso prosaikoa izango naiz, baina nik literalki hartzen dut gasolinarena. Bai, hemen garai baten arrakazti izan zuen, Bai, ezta? Giro batzutan, Bai. Bai, nik ere gaiari gasolina gehiago botako diot, eta Bai. beste adibide bat jarriko dut, falazia horrena, gertuagokoa gainera, eta gaina da hemen izugarri miresten dugun Donostiak jaiotako filosofo baten hitzak jasoko ditugu. Zein. Nik uste zuretzat oso referente, ez? Nabarmena dela. Hola azten bada esaldea. Bai. Fernando Sabater. Bera, ze ondo. Bai. Honen aurren ere klipa erabili dezakegu. Bai, ezta? Antifasismoaz. Bai, baina igual klipa, balerren klipa, ez? Balerren klipa. Bai, muturrakola, ez? Balekoa. Kontrako nonazkoan zeuzkanak. Bai. Política para Amador, bere liburuan, 1992ko liburuan, argudi hau erabiltzen du. Giza eskubideak animalien edo landaren eskubideak baino garrantzitsuagoak ez direla esatea zentzugabekeria iruditzen zait kasurik onenean. Eta susmagarria kasurik txarrenean. Bazenekien ekologia sakona delakoaren ordezkariek loturak dituztela ultraeskuineko taldeekin edo neonaziekin? Azken finean, ez dugu ahaztu behar, 1930ko hamarkadan, animaliak eta planeta babesteko lehen legeak, tabakoaren etxaia zen vegetariano ezagun batek promulgatu zituela. 3 puntu, Bai. suspensea berak honik itzuli detola momentu batean, baino jatorrizko zeak 3 puntu dauzka eta Adolf Hitlerrek. Inutia esatea filosofo etiketa garrita, Barkatu horrela esatea, baina dena bora biltzen du nik uste. Hasieran kostatzen da, ze letxe esaten ari dien destifratzea. Baina gero oso garbi. Atzean dagoena garbi usten du. Esan beharra dago, reduktio ad nominen moduko falazia gehiago badaudela, oda Hitlerren izenaren ordez beste bat jarrita ere, ez? Berdin funtzionatzen duela.
Eta adibidez horietako bada reductio ad Stalinum. Hombre, Bai. ja, falta esan bikotea, ez? Bai. Eta kliparen kasuan, bigarren falazia, kontatu dugun kliparen historian, bigarren hau aplikatu daiteke, zehazki paperclip operazioari dagokionez, ze reductio ad Hitlerum falazia aplikatuz gero, esan genezake zientzilariek lotutako guztia txarra dela. Txarra. Naziak zirelako. Nazia txarra dira. Baina, reductio ad Stalinum horren gainetik jartzen badugu, Estatu Batuek egindakoa justifikatua dago, Stalin aurka zelako. Minus gehi minus. Orduan da, hemen dago meta, ez, reduktio bat, nola baitere. Eta badago beste halako falazia bat, ezainoikoa, eta da reduktio ad Francum. Bueno. Ez da askotan erabili izan, eta kontzeptua duela urte batzutako artikulu pare batean aurkitu dut bakarrik, baina hola bapaten niri beste adibide bat bururatu zait. Eta da, Frankori oporrak Donostian igarotzea gustatzen zitzaion, Bai. beraz oporrak Donostian pasatzea txarra da, Bai. eta beraz turistak ez etortzea da hoberena. Eta gainera, Sabater Donostiarra zan. Bai, adibidez hori da, ez turistak bakarrik bat Donostian jaio, baina gero Madrilen bizi direnak ere, ez daitezela etorri. Adibidez. Abans era plaça, ara és escenari. Abans era vida, ara és trajecte curt. Tot és experience, tot és itinerari. Però viure aquí ja no entra el discurs. Tourist go. No és un crit, és un cansament. No és contra ningú, és contra perdre el present. Quan casa es torna souvenir, quan el dia a dia s'esborra perquè algú vingui a consumir. Bars que canvien de nom cada estiu, menús en anglès, preus que no són d'aquí. El veí de sempre ja no hi viu, però el mapa diu que això és autèntic. Sí, la ciutat no és parc temàtic, ni un fons per fer stories bonics. És gent, és feina, és rutina, és tornar tard i saber on dormir. Tourist go. Quan el soroll tapa la veu, quan el dret a quedar-se depèn del preu. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.